Afalordua kukuenean. 3, 4, 5 lagun elkarren aldamenean. Antxe daude sukaldetxo batean, familia txiki bi handi baten estalpean. Manurekin bizi zen Helene, elkarrekin eduki zituzten 2 seme. Ametxek alua zeukan eta Ibaik zakila. Negarrez hasten zirenean ase iskanbila. Ordea ezer eztenez betiko, Heleneren sentimenduak aldatu egin ziren Manurekiko. Eta zintzo aitortu zion dena. Banatze izango dugu onena. Kukueneara aldatu zen. Semeek lagundu zioten etxea txukuntzen. Eta ostiral iluntze batean, non aurkitu zuen Antton dantzalekuko batean. Anttonek ere bazituen alaba eta emazte ohia, Indira eta Idoia. Baina ez ziren ondo moldatzen, eta etxetik joan zen. Nahi alduzu dantzan egin? Esan zion Helenek ura gertura zedin. Noski. Erantzun zion Anttonek, eta dardar egin zuten dantzalekuko hormek. Harrezkero kukuenean bizi dira. Ibai, Amets, Helene, Antton eta Indira. Eta gaur ere eguneroko moduan, ase koilara festa Afalorduan.